Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Alpeetako zeru izartsua. Aitona! Aitona! Itzuli naiz! Heidi, zuzara, Heidi. Aitona! Txiki. Nolatan zaude hemen, ze gertatu da? Itzuli naiz, Aitona, etzara posten ikusita? Itzuli zarela? Ez dute zertxo ere ulertzen, ies egin duzu ala bidali egin zaituzte. Zen naute bidali, Clara, Mona eta Seseman jauna oso txintxoak izan dira nirekin. Ze gertatu da ba? Ez zertxo ere ez, neu izan nintzen. Etxera itzuli nahi nuen, nire ametxetan agertzen zinen. Ametxetan? Batzuetan oso triste jarrita ezin izaten nuen arna sartu. Zer diozu, txiki? Ezin nintzen etxera etorri. Aipatzen nuen bakoitzean Clara triste eta gaixo jartzen zen. Halako batean Seseman jaunak esan zidan etxera etortzeko. Clararen sendagileari bururatu zitzaion hori nik uste. Sendagileari? Ze gaixorik zeunden, ala? Ez, enengoen gaixorik. Aztu egin zait Seseman jaunaren gutun bat ekarri dizuta. Iritsi bezain laster emateko esan zidan. Hau ere zuretzat da. Mil esker. Ui, egarriak nago. Oso freskoa dago. Aldatu egin duzu hau. Oso pozik nago. Ai. Benetako izeiak dira hauek. Frankfurten Zalgurdien hotsa entzutean izeiak zirela iruditzen zitzaidan. Atera joaten nintzen lasterka. Hau poza, hauxe da izeien benetako abestia. Bai, txiki, zuri horren beste gustatzen zaizun abestia. Irakurri dut gutuna. Zer dio Seseman jaunak? Ikusten bota egin indutela uste zenuen? Zaude lasai, mendia besterik ez omen zenuen buruan. Heidi, egia da nirekin gelditu nahi duzula hemen bizitzen betiko? Bai,
Aitona, hementxe bizi nahi dut nik. Hau da nire etxea, ez da horrela, Aitona, esan, ez da horrela. Bai, arrazoi osoa duzu, osoa. Ikusten! Zer duzu, Aitona? Ez. Goazen barrura. Aizu, Heidi, jantzi horrekin bakarrik etorri zara Frankfurtetik? Ez, soineko berria Pelloren etxan kendu dut. Zer ba? Berria eta dotorea zen, Aitona, eta ezin lurrean biraka ibili. Jakina, ziur asko politago zaude horrelaxe soineko berriarekin baino. Bai, hobeto nago. Gero. Lehen bezala lagundu nahi dizut. Ederki, oso ondo. Heidi, begira ze eduki dudan gordeta zuretzat. Tori, jantzi. Zer duzu? Ez zait sartzen. Txikiegia. Txikiegia? Jakina asko hasi naiz, Aitona. Bistan dago. Begira, ez zait burutik pasatzen. Bueno, bihar Dorflira joango naiz eta soineko berria eta ohe berria erosiko dizkizut. Zer diozu? Ez dut ezer behar, lastozko ean egingo dut lo eta Klarak soineko asko oparitu dizkit. Ai, astua nuen okinari eskatu diot maleta gordetzeko mesedez. Okinari? Bai, bila joango zinela esan diot. Ederki, bihar joango naiz. Nire oea ikustera noa. Apa! Ez dago. Aitona, non dago nire oea? Aitona, ze gertatu da? Ezer ez, aspaldi kendu nuen oea. Zergatik? Ara, kontua da. Enuela espero zu horren goizitzultzea. Egia esan nekien itzuliko zinenik ere, txiki. Enintzela inoiz itzuliko pentsatu zenuen, Aitona? Benetan, Aitona? Tira, ara, pentsatu nuen, behar bada nahiago zenuela irian bizi. Baina ezin nuen sinetxi mendiak, lamro hauntzak eta pello aztuko zenituenik. Enekien ze pentsatu. Aitona... Baina itzuli zara, txiki, hemen zaude. Ez zara ametsa, zeu zara benetan, Heidi. Ai, Aitona... Zure oea egingo dugu berriz. Aurrekoa bezalakoa izango da. Oe bigun eta usaintxua nire Heidirentzat. Ai, guazen egitera! Oraintxe bertan! Hauxe usain gozoa. Bukatu dugu, berdin-berdina da. Aitona, Zer duzu? hau nire oea da, ez da, Aitona? Bai, jakina. Eta hau nire etxea da, ez da? Bai, baina zergatik zaude triste. Oso
pozik nago, oso pozik. Heidi, Hau nire oea da, hau nire etxea da! Aitona! bai, pozik zaude, Heidi? Pello da! Pello da torrauntzekin! ¡Kaixo, Pello! ¿Heidi? ¡Arraio pola, Heidi! Judy, olei! Gogoratu zarete! Gerti! Txintxarri! Zer duzu? Pello, itzuli naiz! Pello, ez didazu entzuten mutu gelditu zara? Arraio pola etzara bat ere aldatu, Heidi. Gezurra da, asko hasi naiz soineko berriak egin dizkidate. Betiko geldituko zara? Bai, bihartik aurrera zurekin etorriko naiz larrera. Ongi! Primeran! Jupi! Elurtxo! Zer du ez dit jaramonik egiten? Hori elurtxoren antxumea da. Zer? Begira, elurtxo zure atzean dago. Ai, elurtxo! Ai, nola hasi zaren. Estrellaunak ez zaitu orain gainetik kendu nahiko. Zenbat posten nauen zu ikusteak. Ai, oso polita zara. Amatxo berdin-berdina zen ezagutu nuenean. Generala! Mugiadi behingo, ziluntzen ari duketa! Bai! Joan beharra daukat agur, Heidi, etorriko zara nirekin bihar. Naski, esan dizut, ba? Zer zabiltzate? Mugi behingoz, bizkor! Etxera joan behar duguta! Arraio pola! Etxera, joan Pellorekin, bihar elkartuko gara berriz. Goazen! Zer egingo dugu orain? Mugitzeko! Agur, bihar arte! Agur, Pello! Aizu, nekatuta zaude? Ai, Lambro! Heidi, hauntzak jetziko ditugu, ongi? Neuk egingo dut! Bai, ontziaren eta aulkiaren bilanoa. Judy, odei, zen moduz! Aitona! Zer da? Begira, zato, zergatik du sabela horren handia gaixorik dago? Ez, Heidi, horrek esan nahi du antxumea izango duela aurki. Antxumea? Ai, Judy, antxumea edukiko duzu, pozik zaude? Heidi ikuste zuen etzela ezer aldatu joan zenetik, baina argi ikusiko du bizitzan gertakari miragarriak bata bestearen atzetik datozela.
Elurtxo kantxumea izan du, eta Txurik ere aurki izango du berea. Oso gozoa dago. Gehiago. 3 aldiz errepikatu duzu dagoeneko. Kalte egingo dizu horren beste esne hartzeak. Oso gozoa dago. Frankfurten enuen inoiz onelako esne gozorik edan. Ederki, tori pixka bat gehiago. Gazta gehiago ere nahi dutangoa etzen olako gozoa. Baina Frankfurten hemen baino gauza gehiago jango zenituen, hemen ez ditugun gauzak. Sopa, entxalada, arraino eta pastelak eta beste gauza goxo asko. Baina, niri bostaxola. Zer? Bai, Aitona, Frankfurten etzegoen mendirik ez da zelairik ere jolasteko. Etzegoen ez hauntzik ez gabirairik. Eta eguzkia kostata ikusten zen teilatu gehiegi zegoen da, harria besterik etzegoen. Heidi txikia. Pello eta lambro falta ziren, zu ere bai. Nahikoa da, Heidi. Nik hemen egon nahi dut beti, alpeetan beti. Heidi. Tira, jantzazun lasai. Zer duzu? Desagertu egin da. Desagertu? Bukatu afaria lehenbailen. Oso nekatuta zaude. Hor kanpoan dago. Nor dago kanpoan? Norbait dago hor kanpoan ikusi egin dut. Nor da bilo? Ni naiz, lambro iso. Pello. Ze abili hemen horren berandu? Pello, zer duzu? Ara... Banik... Pello! Tori hau ekarri dizut. Zer da? Urrak dira, mendian bildu ditut. Mila esker, Pello. Generala, sarradi, ez adi hor geratu. Sar naiteke? Bai, noski. Zergatik etorri zara horren berandu, Pello? Bara, amonak galdetu dit, zera. Amonak? Bai, amonak jakin nahi zuen ea betiko geldituko zaren Aitonarekin, ala berriro joango zaren Frankfurtera. Horregatik... Horregatik iguaiz? Zergatik ez zara berehala sartu? Araba, Aitonaren beldur nintzelako. Beldur? Oso arraro ibili da zu joan zinenetik, ez zuen nirekin hitz egin nahi eta berehala haserretzen zen. Aitona! Tira, generala, etxera joaten aizenean, esaiok amonari Heidi ez dela inoiz joango hemendik. Maiteago dituela gure mendiak munduko hiri guztiak baino. Heidik esan zidak eta bazekiaregia dela. Benetan? Ez duzu entzunala, enaiz gehiago joango ez aztu, Pello. Baina, ez zara joango izebak esaten badizu ere? Ez da pentsatu ere. Oso ondo, itxaron. Opari hau zuretzat da. Ez, mil esker, ez dut nahi. Ez? Ez zaizu gustatzen? Lasai, Heidi. Ea ba, ze iruditzen hau? Gauzak sartzeko da? Hau gustatzen zait, eskerrik asko. Tira, Heidi, bukatu afaria. Afaldu gurekin, Pello. Orain lasaiagoen ez goseak egongo aiz. Ez gaur ezin dut. Etxera joan behar dut. Horren laster, ibezalako tripontzi bat, haragik estatua diago. Baina, gelditu afaltzen. Gaur ezin dut benetan. Amona zain daukat. Pello! Ederki, orduan gordezak hausaskian eta etxean jan.
Mil esker, oso opari ona egin didazu. Esan dizut gauza gordetzeko zela. Egia da! Begira zenbat izar ze distira. Tira, Heidi, bihar arte. Bai. Nirekin etorriko zara bihar larrera? Bai. Ziur. Bai, horixe. Bihar arte. Mila esker urrengatik. Mila esker saskiagatik. Aitona? Ze behar duzu? Ezerrez, ondoloin. Ondoloin, txiki. Heidi Aitona zaharraren etxolan da berriro, zeru izartxupean lekurik maiteenean. Bere oean dago lotan gozo-gozo. Belarronduzko oean ametxe derrak egingo ditu gaur gauean, nola ez ba. ハイジは懐かしい牧場へ出かけることにしました。緑の斜面をペーターやヤギたちと口笛を吹きながら元気に駆け上っていくハイジはもう嬉しくてたまりません。夢にまで見たアルムの山々と青い空に囲まれてお弁当を食べ花を摘んで歩くハイジの心は大きく膨らむばかりでしたが、そんな牧場で大変なことが起こってしまいます。次回はそして牧場へ、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.